Gaur, bakizue, ekarri dutzuet aldizkari analogiko bat. Heavy! La Heavy! Metal sin fronteras, metal mugagabea. Gaur zu etorri zarilez, zu rapaitzen dozulez, banik ekarri dut metaleko aldizkari bat. Oso dala. Asko gustatzen, niri gustatzen jatzu Heavy-a? Nire amari bai. Bai, zure amari, Judas Priest, honek Iron Maiden, Offspring zan igual más, esan hain Heavy-a. Bueno, niri asko gustatzen jatzu. ACDC, bai, hori da, Guns N' Roses. A ber, baladistarik onena Heavy-ak izan dira beti. Osa, Heavy-a... Kriston, kokoteko minaz. Bueno, galdetegi jazaziko nazi, bestela, amaitxun gauet ez dago. A ber, nik etxen dut beti, galdetegi bat, nortasun galdetegi bat, jakitzeko ze nortasun daukasun. A ber, ze Heavy daukasun zu barruan. Bale? A ber, zure Heavy jazein dan. Aldo izan, ba, Heavy pobria, plan, perfil bajua, ero, Heavy txulo bat, olan, erdibideko eta super sale zutxua, Heavy Pro. Heavy Pro, a tope, neure nebari kokotatzen dimozu handi bat. Galdera, kasiko naz. Ez que naztaitzen naz. Ana, galdera. Lehenengo galdera, oixako koteko mina. Lehenengo galdera, rutinako zein momentutan jarriko zenuke heavy metala, Xabi? Zer rutina? A ber, supermerkatuko... Ostia, ne hori hona izan. Supermerkatuko kutxan ordaintzerakoan. Adibidez, komunean kakaitzen zozela. Huetxen da! Holan. Edo, portalian bizilagunen juntan. Osa, daukozu hor portaleko bizilagunen fantasia absolutua. Kakaitzen. Kakaitzen. Osa, laguntzeko en plan. Esentzuteko kanpora ezer. Hortxe, ez? Banik, portaleko juntan. Esentzuteko en plan. Neupe bai orduan txepeko, neban. Bueno, bigarren galderen gotzut. Zure crashari deklaratzeko unean, adibidez aneri eutzazunean, olerki barroko bat idatziko zenioke. Edo, arrozatxo bat oparituko zenioke. Edo, gauerdian bere gurasoen etxe aurrean azaldu lo daudelarik, 420 dezibeliotako bafleak entxufatu, eta balda heavy bat, oza, ze bald? Balada heavy bat abestu ahotsa urratu arte. Azkena. Bai, ze, abestu itzen dut, beran gurasokin ondo erutena. Ondo. Ane! Hortxe. Ez que ondinoko egunen baten Heavy-a kantakotze bertan. Tenau de puta madre. Bueno, hirugarren galdera. Ondo zoia, zara Heavy ya bastante pro, eh? Hirugarren galdera. Musika genero... Iru Heavy zuretzat da? Heavy-a zuretzat da? Ez dut ulertzen ez da ondo. Heavy-a zuretzat zer da? Musika genero bat, sin más. Bizitzako oinarritako bat. Edo iesbide emozional bat. Dana tarateko, dana kanpora. Irurak. Irurak tiraz? Iesbide emozionala. Ostras, tope. Bizitzako oinarritako bat. Bizitzako oinarritako bat, bai. Heavy-a da zure oinarritako bat. Ostras, fuerte gabize, eh? Laugarren galdera. Heavy-a gorrotu duen jendea. Lapiko erraldoi batean egosiko zenuke? Buruko osasunaren aditu batean eramango zenuke? Edo errespetatu egingo zenuke? Besteria gabe. Ez, lehukue. Lehenengokua, kasulada baten sartu, da erredeila. Dalbada, haunan emon neurreaz, bobeto, ozta? Bueno, equipo, bukatzeko momentu bedu jakamo marren eta... Heavy Pro! Kanpora goiez